aurten lehendabizikoz Durangoak azoka jaialdi bat gonbidatu du hemen egoteko 4 egunak eta ezagutara emateko beraien proiektua eta beraiek ere ezagutzeko Durangoko azoka dana. Nere alboan Joana eta Inar daude, EHZ festivaleko kideak eta egun hauetan hemendik ibili dira bueltaka, nola junda esperientzia eta zertara etorri zate zehazki. Bai, biziki ongi pasatzen da, egiten dugu pixka bat azokaren itzulia, gehiago etxenea gunean ibiltzen gira, taldeekin, talde behiak ezagutzen, ahemanetan sartzen. Eta aurten lehen alia da etxeneak festival bat gomitatzen duela, gu gira gomitatuak eta guretzat parada da talde behien ezagutzeko, haiekin ahemanetan sartzeko eta ikusteko ere zer ekartzen aldiguten bai haiek eta guk haiek festivalarekin lotzeko zerbait. Esan daiteke Euskal Herrien ospatzen diren jaialden artean berezia dela EHZ bat historiari begira, hemen egin zen lehenengo jaialdi handi horitakoa izan zelako, baina bestetik ere esan daiteke Euskal Musika programatzen duen jaialdi importantena dela, ez? Euskal Musikaren presentzia handia EHZ-etan, atzerritik etortzen diren taldeak ere badira, baina beti badukazue toki handi bat, hemengo taldeek ere parte hartu izateko eta horretarako Otxona bezalako ekimenak historia polita dira, ez? Bai, hori da. Azken finean EHZ beti ulertu dugu festival bat baino harago ez, beti izan da euskal taldeentzako eszenatoki bat, erakusleio bat, plaza bat, nahi duzuen moduan, eta, garrantzitsuena ere ez nuke esan xumetasunetik. Sehatzen gara egiten plaza bat, Euskal Herriko talde ezagun eta ez hain ezagun horiek, haien proposamen kulturala erakusteko. Eta interesgarria da hemen ahoetxenean ibiltzea eta ezagutzen dugu Euskal musikagintzako, kulturgintzako jendea eta badira Euskal kulturgintzaren esparrua ulertzeko ikuskera desberdinak. Guk EHZ-etan urteetan zehar aldatu bada ere, badugu gure ikusmoldea eta maite dugu partekatzea ez gure ikusmoldea. Nola guretzat garrantzitsua delako kultur sorkuntza hori kapitalismoaren merkantilizazioaren edo benefizioaren logika horren tatik sortzea eta hortik garatzea ez. Eta hortik nahi dugu gure ikuspegia ere beti auzolana oinarri izanik, jendearen parte hartzea eta hori herritik eta herriarentzat egindako kulturgintza plaza bat ez bezala aurkeztea EHZ. Eta pixkat gustatzen zaigu ez, ahoetxeneak ematen digun aukera honekin, gure ikusmoldea partekatzea kulturgintzan engaiatua den jende guztiarekin eta hori batez ere ikasteko eta ezagutzeko ze mugitzen den ez, mundutxo honetan. Ongi, EHZ bezalako jaialdi bat antolatzeak hilabeteak ematen ditu, ja dagoeneko badukazue aurtengo datak, behintzat iragarri dituzuen, baina behintzat guri bai gaur, esan dituzuen noiz izango den 2008ko EHZ jaialdia. Bai, datak finkatuak ditugu eta izan da ekainaren 26, 27 eta 28. Ekaineko azken asteburu horretan, urtero bezala. Bertan ikusiko gara, eskerrik asko dioi. Mila esker.